gara Euskal Herriko Michael Jacksonak. Hau ere gero bota egin behar da, Eta eskerrak inork ez dauelako ikusi, grabatu zuten bideoklipura. Benny eta Marini ez ziren Michael Jacksonekin inspiratu ziren bakarrak. Ikimiliklipekoek ere egin zuten bertsio bat. Jesus, ez altzegoen izen zailagorik. Ikimiliklip saiokoek ez zuten dena hain ondo egiten. Harritzekoa euren bideoklipa ikusita. Baina bai, hanka ere sartzen zuten tarteka.